beste gatz bat aterako dugu. Nitrato ferroso. Nitrato. Hemen datorkigu, ato, ikotik, orduan, beharko genuke anhidrido nitrikoa. Nitratoak egiteko azido nitrikoa erabiltzen da. Eta oso erabilgarriak dira nitratoak enpresetan. Adibidez, fertilizanteak egiteko, ongarriak egiteko eta lakoak. Orduan, nitratoak nola ateratzen diren oso garrantzitsua da jakitea. Eta horretarako azido nitrikoa nola ateratzen da jakin badu. Anhidridoari ur molekula bat batzen badiogu H2, N2, O6 daukagu eta HNO3 azido nitrikoa lortzeko. Azido nitrikoa danez, hidrogeno guztia desagertarazten badiogu nitrato bat izango dugu. Eta kasu honetan nitratoa ferrosoa da. Honetan, burdina bere balentzia txikiarekin dator eta geratuko zaigu formula burdina, nitratoa eta burdinak bere balentzia txikia dakar bia eta bi elektroi dituenez eta honek bakarrik bat behar duenez bi behar ditugu. Nitrato ferrosoa. Burdina eta nitratoa. Eta nitrato osoari doakio azpi indizea. Ez da egiten hiru biderbi kontuz, akats hori askotan egiten duzue. Nitrato osoari doakio azpi indizea, nitratoa hau dalako, azido nitrikotik datorrelako. Adibide gehiago ikusiko.